ekitaldia bukatzeko hitz pare bat. 40 urte baino gehiago dira Gabriel Arestik nire aitaren etxea poema argitaratu zuenetik. 40 urte geroago, beste behin ere mila aldiz aditutako poema horiek ekarriko ditugu ahotara. Herria, plaza, udalbiltza, udal etxea, etxea. Otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra, defendatu eginen dut nire aitaren etxea. Izena ukatuko didaten, eta izanarekin defendatuko dut nire aitaren etxea. Izenik gabe utziko naute, eta egiarekin defendatuko dut nire aitaren etxea. Ni kartzelan sartuko naute, nire gogoa giltzapetu. Nire ahotsa galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Musurik beroena, oraintxe bertan, Madrilen, une latzak izituzten bestar, beste Euskal Herritar batzuei. Eta gure, oiuriko zuenena, Euskal Herria aurrera gora dabiltza. Orain, auziperatutakoen izenean, Joseba Garmendiak, bai nire inozuen partez, bai nire partez, eta bai gubion zenite hartzekoen partez, eskerrak ematea, ba, hilabete hauetan adiratzi duzuten beroagatik eta elkartasunagatik eta babesagatik. Bai. Bigarrenik, bueno, guk igandean abiatuko gara, Madrilera, azken txapa pasatzera. Sendogoaz bi arrazoien gatik, alde batetik herri guztiek edo munduko nazio guztiek beraien instituzio propioak era demokratikoan sortzeko, antolatzeko eta leikitzeko eskubidea defendatzen ari garelako eta egeta horretan. Horretik goaz sendo eta indartzu injustizioa salatzera. Eta bigarrenik sendo eta indartzu goaz jasotzen ari garen babes anitz horregatik eta duan ba, berriro diot, bihot diotek asko estimatzen da, jarretzen da, babes hori. Perito polizialek eta guardia zibilek aitortu zuten ez dutela inongo frogarik egiten dituzten bisalak eta horiek sustengatzeko, hori hitzez ez jasota dago, baina hala ere kezkati gaude. Zentu horretan, epaiketa iragazi dagoela horrek ba, perspektiba positiboak zabatzen dizkigu, baina baita ere badakigu hor jokoan dagoena beste gauza bat dela, eta da udalbiltzaren beraren jarraipena eta iraupena. Eta Madrilen gogoz daudela udalbiltza bera ilegalizatzeko. Euskal Herritarrok daukagun eskubidea gure instituzio propioak sortzeko zapuztu egin nahi dute, eta horregatik gaude kezkatu.